Arluxetiste y enciclopédicoak honela definitzen du gaurko hitza. Kurrika, izena, pluralean erabiltzen da. Bat, metalezko tresna, erdialdean giltzatzen diren bi piezaz osatua. Mutur bat kirten gisa erabiltzen da, eta delako bi piezek beste muturrean baraia moduko bat eratzen dute. Bi, ainguraren katea gelditzeko gailua. Hiru, medikuntzan, kirurgian ezurrak puskatzeko erabiltzen den tresna. Lau, eremu militarrean, maniobra mota. Tropen egalak erdigunea baino aurreratuago jartzen dira. Horrela, etsaia inguratzen da edo bere ziri erasoari aurre egiten zaio. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu kurrika hitzarentzat. Trukes, tenaza. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Nikolai Gogoren Arimailak liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, Jose Moralesena da. Koinatua bera ere, bere egoera tamalgarriaz jabeturik, etxera joateko baimena eskatzen hasi zen azkenean, baina haina hotz ahuletan agiz, non Errusiako esakune zar batek dioenez, bai baitzirudien, kurrikez jarri nahi ziola lepokoa zaldiari.